Lehen da biziko hori esango diogu sartzeko, Imanol gailartzailea da, pasaberri den Gipuzkoako bertsolari txapelketan gailartzaile taldearen koordinatzailea ere izan da. Eta plazako bertso saioetan ere badabil. Gurekin, Imanol Artola. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Imanol. Imanol, noiz izabiltzazu gailartzaile lanetan? Laizter ingoie 10 urte. 10 urte? Maiatzen izangoie 10 urte. Wow. Maiatzen Xabierri gaie jarri nizkiola 10 urte. Bai? Bai. Ara, begira, ze polita. Bai. Eta noiz izan zen, edo ze... Gipuzkoa bertxotanen, Hernanin hasi nintzen, eta badakiz zizurkilgo saion, hiri gaie jartza tokatu zitzaitela. Bai. Ona. Nik ere papera dardarka batzen hau eskun, eta nola beste eskukin gehatu behar izan zuen akordun dauket, bai. Bai, begira. Begira, ze gauzoiek ezer izaten diren, Ze gauza? Ona. Bueno, badaukagu orduan elkarrekiko lotura hori ere badaukagu. Imanol, argituko ditugu kontzeptuak, ze askotan gailartzaile, gai emaile, aurkezle, ez dira gauza bera. Argituko dugu zer den gailartzailea eta zer den aurkezlea txapelketetan, batipat. Bai, gaur egunen kasik talde berbera da, esango deu, denak ez, baina hor badago talde bat gaiak sortzen dituna, ezta? Eta gero badago beste talde bat, kasik berdinak dienak, gero saioak aurkezten dituztenak. Baina gaiak jartzen dituztenak, diferentzia hori, ezta? Gipuzkoako txapelketan azkeneko hontan 15 gai jartzaileko taldea izan gea, eta hortik esango nuke 3 gai jartzaile kenduta, beste 12 izan gehala aurkezteko pres geundenak edo... Eta zuk gozamenez egiten duzun lana da? Gozamenetik izango espaluk ez genuke 10 urten segiko. Orduan bai, gozamenetik itxen da, arduratik ere bai, noski. Eta entzutetik esango nuke batez. Entzutetik besteak entzun, bertsolariak entzun, bertsolariei galdetu, saioaren ondoren gustora egon ote dien, oez, eta entzulea ere bai, ezta? Ni beti iruki santu hori irudikatzen dut. Badago nire intentzioa, badago publikoaren intentzioa, nik suposatzen dudana publikoa zer nahiko duen leku horretan, ez talako gauza bera amezketako plaza edo ez dakit beste saio bat, eta gero entzuleak, baita ere bertsolarik, eta bertsolarien artean ere nik suposatzen dut bakoitzaren gandidakidanaren arabera, bazer nahiko duen, baina suposizio besteik ez die. Amaia, zu bertsolaria ez ezik gailartzailea ere bazara. Zuk ere gozamenetik egiten duzu, gailartzailearen lana? Bai, noski. Ez dakit, nik bat utzi gabe besteari heldu nion, ez da. Etxeko lan ordu asko dira, ordenagailu aurrean pasatzen direnak, edo irakurtzen, edo beti ez, Emanolek badaki, da beti ze suma. Egia da gero ni holtzara lasaiago joaten ezela gai jartzaile bezala noanean, baina beste batzutan bertsolari bezala joaten naizenean ere eskuak poltsiko sartuta joatea ere ederra da, ez dakit biek daukate, niretzako bat da aurreko sufrimentua edo gazigozoa eta bestea gerokoa, ez da. Baina bai, noski gozatzen dela bestela badia momentuak volante aurrean gazigozo edo neharrez joan izan ezen saioak ere bai, ez talako beti nahi bezala ateratzen. Baina bai, netzako plazentero da sufrimentua baina noski. Imanol, zuri ere hori gertatuko zitzaizun, ez da? Momentu gazi gozoak bizitzea. Bai, tokatzen die, zuk espero dezu saioa modu batera jutea, eta ez hola gertatzea, edo bertsolari batek esatea, bai, nahiz eroso egon, edo neharrez moindik etzait tokatu, ez dakit igual bertsolarinekin moindik hainbeste konfiantza ez dutelako igual goxo esaten dizkidatelako gauzek igual hori izangoa, ez dakit, baino... Ez bestek esandakotik, alegia ez eta asmatu gaur, edo ez nez gustuaritu, edo ez bestek esandakotik horrekin sekula ez neharrez, gila da nehartien naizela, baina bai, hoxe, gerta gero gutxiago, ni uste dut gerta gero erresago egiten dela edo neurri hartu daukadala, baina bai, zutan volante aurrean zaten dia momentu gorrak. Imanol, demagun, jaso duzu antolatzaile edo lankuren dei bat, eta esan dizute, halako lekutan, halako egunetan, 5 bertsolari edo nahi duzunak, eta zu gailartzaile. Paperaren aurrean jarri zara, eta nola hasten zara zu saio bat antolatzen, orekatzen? Enau paperetik enazten. Ez? Lehenengo izaten da, mugikorren hor badauket oharren nota eta paseatzen ari naizenen edo jendearekin konbertsazio nagonen
hor juten naiz, ez dakit guain ere 50 bat gai horre ongo die. Ados. Gero hortik, Warrera pasatzen naiz eta sailkatzen ditut. Hauek txapelketarako izan litezke, hauek plazarako, hauek serio, hauek humonerako, hauek bakarkako, hauek kopletarako. Eta gero ja, almazten hori daukadanen, Excel taulara pasatzen naiz. Eta horri izaten da, saio honetan bertsolari hauek baldin badaude, amaitzeko hauek bi jarriko ditut, gai hauek tokatu beharko litzaieke edo, ezta? Eta orduan da, puzle hoi osatzen jutea, oida, ikusten nahi ga, puzlea, baina gero puzle horrek ere gora berak izaten ditu, koloreak ere bai, azkenekoa igual ez deu jarriko edo bai, orduan minutajea ere kalkulatu behar da, eta puzle hau osatzen pixkanaka, gauza asko hartu behar dielako kontun. Bertsolari batek ezin du saio guztia humoretik kantatzen aritu, edo beste batek denek izan behar dute protagonismo momentu bat, edo saiatzen naiz behintzat, eta orduan krokis handi bat izaten da. Gauza asko izan behar dira kontuan, umorea, erregistroa, esan nahi dut, seriotik, bertsolari bat ere, ezin da egon denbora gehiagiatzean eserita. Hoida, horre, hemen adibidez, xabat hasieran egongo da, 3 bertsoaldi baino gehiago ezin ditu. Ezin ditu, inon ez dago idatzita, baina, bertsolariak eskertzen du 3 bertsoaldi baino gehiago eserita ez egotea, ez da? Eta deskantxuak ere eman behar zaizkie, baina gero askotan nahi dezu, baina egiturak behartzen zaitu, eta aldaketa txiki bat egiteak saio guztian gora jartzen du, beraz, askotan hitzetxe dut, eta uste tamaia gehiago egin izango ditula, nik saioan zehar aldaketa oso gutxi egin izan ditut. Etxeko eskema honekin, fiatzen naiz eta saioan igual izan zalantzaren bat, gutxitan etxeko lana saioan bertan aldatuko dut. Naiz eta azkenekoan egin nuen, baino. Hori plazako saio batean, margena izan arren ere hori egiten ez baduzu, txapelketan bai hori egiten ez dela, ez da? Txapelketan gaiak daude, komak eta puntuak dena bere lekuan dago, eta dagoen bezala irakurri eta esan behar da. Zenbat gai jarri dituzue azken Gipuzkoako txapelketan, zezu koordinatzaile izan zara? Bai, Gipuzkoa bertxotan eta Gipuzkoako txapelketa kontun hartuta 200 gai. Izan die 200 oholtzaratu die. Puntu erantzuneetako 3ko bat, gai bat bezala hartuta. Orduan, 200 gai oholtzaratzeko onartuko genitun ez dakit, 2000 gai onartuko genitun gero 200-en gehatzeko, eta 2000 onartzeko, ez dakit taldera zenbat mila ez dakit esaten. Kontatu ditut bakarrik, oholtzan plazaratu ditugunak. Noiztik hasi zinaten? Gipuzkoa bertxotan maiatzen hasi baldin bazan, otsailen, goatzen naiz, urtarrilen lehenengo bilera egin genula, eskolartekoa dator, gero beste sariketaren baten gaia jarriko teken itun edo ez, eta gero txapelketa eta orduan, otsailetik urte bete iraundu Gipuzkoako gai jartzaile talde goatzen naiz, Atariako jaialdiarekin elkartu ginela lehenengo aldiz Getarin, eta Atariako jaialdikin eman dio urte batetik bestea, urtarrilaren 19-20 San Sebastian inguru hortan. Imanol, irudi bat ikusiko dugu, Zaldieroaren komiki bat ikusiko dugu, eta ea zer diozun honi buruz, edo ea hortxe agertzen den. Zer gaude, hementxe, orain bai. Ikusten dugu, begira hor ikusten dugu gai jartzaile modernoa, ez da? Zuri, Juan Manuel, kuzu, kukitxa eta umeboxia aholkatu dizute bihotz zerrerako. Nahi duzun doinutan neurrian, barkatu, hori Almax moduko bat da, bai, ados, eta utzi mikroa bakean, redios. Hortxe, galdera da, edozein gai jarri daiteke? Nik usteet, gai guztik izan daitezkela jartzeko modukok, segun zeini, segun nun, eta segun zein enfokerekin. Nik usteet enfoke guztik ez dutela balio, edo... Baina, asmatze baldin bada, ni behintzat ez dut momentuz behintzatula gairik ikusten jarri ezin danik. Ni jartze ez ditudanak, bai, baina jarri ezin danik, enuke esangola. Eta bestera batera galdetuta, Amaia, bertsolariak denetarik jakin behar du, edo denetaz zerbait jakin behar du? Nik uste dut ez ona etortzen den beste andonea gaina artista horrek ez, baina esan zidan askoz importanteagoa zela disimulatzen jakitea, denetik jakitea baino ez da. Eta egia da uste hori ere arte badala. Eta nik uste dut gai jartzaren lana batzutan badela
testu inguru jakin baten ari baldin bagara eta baldin badakizu bertsoari horrek ez daukala zertan jakinik, agian ez noski gaia esatea, baina saioaren aurretik behantzako izango dala edo esan gabe, hemen herri hontan alako egoera hau dago eta aipatu daiteke, ezta? Nik uste dut, bai ez, hori ere badala gure lana.